Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri. Radio San Sebastian irratiak mende oso bat darama hiritarren kezkak, hausnartzen kezkak eta bizipozak esango nukenik. Gaur kulturak elkartzen gaitu. Baina kultura zer da? Kultura sinesmenak dira, berrikuntza tradizioa, etorkizuna, aniztasuna, balioak, zer da kultura? Nondik gatoz eta batez ere gaurko galdera hori izango da, zein da gure norabidea? Gai hauek jarriko ditugu gaur mahai gainean, gure maikidei gai hauek luzatuko dizkiegu. Kudeatzaileak dira, kultura buruak dira, eta interesgarria izango da, dudarik gabe jakitea beraiek ere ze garrantzi ematen dioten kulturari, eta batez ere zein den beraientzat kulturaren bete beharra. Ezta? Baina beste gai bat jarri nahi dugu mahai gainean, eta zein da, lankidetza publiko, pribatua, babesteko modurik onena zein den. Hori ere jorratu nahi dugu. Beraz, aurkeztu egingo zaituztegu. Ezagutza dituzue. Edurne, Ormazabal, kaixo ongi etorri. Orain bai, ongi etorri Edurne Ormazabal tabakalerako zuzendari orokorra da. Eta zorionak zuri ere, 10. urte hurrena, zer moduz doa urtea? Ondo. Ez dira zuena bezala baina 10 urte badira, dagoeneko nabaritzen dugu 10 urte hauen pixua. Baina bai, ospakizunak badoaz aurrera eta pozik. Eta pozik. Jaime Otamendi, Donostia Kulturako zuzendariak, kaixo Jaime? Arratsaldeon, kaixo. Zer moduz, ongi etorri ondo? Eskerrik asko. Eta lehen da bizi zorionak, Radio San Sebastiani 100 urte bete dituelako, ez? Eta gaur egun bizi dugun egoera honetan, irratikate bat eta edabide bat importantea da, horiek ere kultura egiten laguntzen dutelako, ez? Eta herri honen historia biltzen, historia sonoroa eta herri honen iruditerian, Radio San Sebastianek garrantzia handia izan du, eta hori bada hiri honen kultur ondare bat, ez? Eta gaur egun edabideak oso airean zaudeten une honetan, 100 urte bete izana eta etorkizunera nola jokatu pentsatzea, oso importantea da. Hori ere badelako kulturaren parte bat. Dudarik gabe. Amaia Izpizua, kaixo Amaia? Kaixo, arratsaldeon. Ongi etorri zuri ere Getinen promotorea, eta zure ondoan Iñaki Elorza, Sadeko zinetako arduraduna, zorionak. Zuri ere, gu bezala urte betetzea ospatzen Iñaki. Hori da, eta meritu daka. Eta lanpetuta, pentsatzeet, ez? Zertxoak egiten, gure ospatzeko, eta esan da, meritu ondia daka, Radio San Sebastianek eta Sadek gaina urte berdinean urteak egitea. Eta esan da oso arro gabe. Zer ondo. Ni, nentoren, kulturaren inguruan pentsatzen pixka bat, baina zer da kultura zuentzat? Hau da, non kokatu behar dugu bere garrantzia? Ze kultura ez da dena. Ezin dugu multzo batean sartu kulturarekin lotutako dagoen guztia, ez da? Jaime, zure? Galdera zail bat egin diazu, utziazu ala ere, Sadeko ire zorionak esaten, ze gure hiri honen historian, zuek bazarete ondare sonoroaren eta emozioen kudeatzaileak izan zaretenak egun urtez, hauek izan dira ikusizko entretenimentua eta emozio makina martxan jarri dituztenak, eta guk denok dauzkagu oroitzapenak euren zine aretoetan bizi izan dako era guztietako emozioak, ez? Eta zure galderari erantzunez, kultura hortik joango litzateke nik ulertzen duan bezala bintzat, ez? Alegia, kulturak emozionatu egiten gaitu, kulturak hazi egiten gaitu, espiritu kritiko bat izateko bidea ematen digu, eta aberastu egiten gaitu, ez? Oro har eta kultura, ez dakit, baina izkin guztietara eta toki guztietara iristen da, eta kultura ez dakit, eozein gauzatan antzematen da, nik uste dena zipriztentzen duela. Kultura bada, adibidez, orain dela 40 urte txofer ginenean, zebrabide batean ez ginen geratzen. Autoan ginen zenean, oso normala zen, zebrabide batean, autoarekin pasa eta kitxo. Orain ikasi dugu zebrabide batean, geratu egin behar dugula, ez? Hori kultura alda edo, arauak aldira? Bueno, heziketa, kultura,
orain beste Formakuntza. herrialdi batera joten garenean, Kairora joten garenean, edo Limara joten garenean, da ikusten dugunean, jendea txofer dabilela eta ez duela oinezko errespetatzen, esaten dugu, hori egiten Kultura genuen. falta zaie, hori esaten Ez zuzu? da kultura falta zaie, baina bada, pitin bat, errespetoa, bestea Kontuan izatea alegia. kontuan izatea, eta gauza hori denak. Ez. Ados? Nik uste baietz, ez? Eta batez ere gizarte bat eratzeko, osea, gizartearen eratzaile eta eraldatzaile giltzarri bada, ez? Guztiok, areto honetan, seguru aski, baditugu hainbat gauza aman komunean, ez? Ez ditugunak, Palentziako beste gizarte batekin, edo Peru, eta guzti horrek osatzen du, guzti horrek batzen gaitu, ez? Bat egiten gaitu, eta era berean bada gizarte bat eraldatzeko eta berritzeko giltzarri eta tresna nagusi bat, ez? Eta zen olako lokarria izan beharko luke, lotura, Iñaki, kulturak hiriarekin, edo hiritarrekin. Sadeko kasuan oso argi dakagu. Bai. Azkenean, 100 urte dira, eta uste pertsona askoentzat sarekin dakaten lotura, urte askoko lotura delako, zati momentu batean beraia jute zian zinea gurasoekin, gero hasi zian juten emaztegaiakin, osenergaiakin, gero aurreago beraien semeekin, eta hori azkenean urte asko dira zine berdinetara juten, gure kasuan adibidez, Printzip eta Troia urte askate, orduan horrek nahi eta nahi ez, lotura oso potentea suertatzen du jendeen gain, eta hori egunero ikusleak esati gute ez, dakaten horrela lotura hori izaderekin, eta bezeroak, esaten dizuen bezala, urte askotan, eta gure lankideak ezagutu dituzte 20 urteekin, eta oindazkate 55. Urten azkenean, esperientzia konpartitu dituzte batak bestearekin, eta horrek azkenean gure kasuan bintzet oso goza potentea izan da, eta jendeak hori egunero demostratzaigu lotu hori horrekoela. Horrek ere esan nahi du, galdera bat da, kultura herritarrek egiten dutela? Hau da, zein da parte hartzearen garrantzia edo puntxa? Bai, erabat. Osea, denok egiten dugu, nik uste dut kultura komunitatea eta memoria kolektiboan parte dala, ez? Eta belaunaldi pasa egiten dugun zerbait inmateriala. Horregatik lotzen gaitu horrek hiriarekin, ez? Adibidez guk, nik hitz egingo dut alde, musika zuzenean partetik, ez? Eta adibidez egin genunean Tabakaleran 30 urteko gure urte horrena, jende asko gerturatzen zen oroitzapen horiekin, ez? Ze oroitzapen honak ditudan kontzertu honetaz, eta ze garrantzizkoa dan lotura kolektibo hori, belaunaldi pasatzen dugun hori. Eta bai, zure galderari erantzunez, denok egiten dugu denok parte hartzen dugu hortan. Hau sola esaldi bada, beraz, nahi duzunean... Nik esan nahi dizun, kultura alde batetik kontsumitzaile gare izan gaitezke, neurri batean, eta norberak egin behar du gainera azterketa, ze gauza bada esaten duguna eta egiten duguna. Hori beti bizitzan gertatzen den bezala, ez? Orduan, bati liburuak gustadak izkioke, eta zenba liburu irakurtzen dituen, edo zinea joatea, edo zuzeneko kontzertu batera joatea, edo artea ikustera joatea, gozatzea, edo zerrak epanik, ez? Hori da gauza bat pasiboki egin zen ezakena. Pasiboki edo aktiboki irakurriz eta bat eta beste. Beste bada kultur praktikak egitea, gitarra jotzen ikastea, edo pintatzen ikastea, edo norberari bere senak edo eskatzen diona. Edo norberak Jaime ekitaldia bultzatzea, ez? Bai, zalantzarik gabe. Eta orduan,
Donostian, nik uste, parte aktiboan jende izugarri dagoela. Gaur bertan gertatu zaigu, zinegotzia Jon Sausti jauna eta biok kalean gindoazela, garai batean kultura sailburu izan dago gizon batek geratu gaitu, 90 urte dauzka, eta esan digu, lagundu behar diazue gauza batean da. Esan dugu, jazta, pentsatu dugu, ja, diru eskatuko digu. Eta esan digu, ez, paseo batzuk antolatzen ari naiz, Zuloagaren, baina Zuloagaren, Osabaren zeramikak, Donostian dauden zeramikak erakusteko. Eta lagundu behar diazue, horri propaganda egiten, ez dakiz, eta 90 urte dauzka gizonak. Orduan, eta horrelako ekintzaile asko dago hirian. Elkarte asko daude gauzak proposatzen dituztenak eta egiten dituztenak, ez? Urrutira joan gabe, hiri honetan, kanpotarrek beti aluzinatzen dute danborradaren fenomenoarekin, egia da festala dela. Baina, 21.000 danbor jotzaile egotea hori aktibo izatea da, eta festa jartzen ahitza da, ez? Orduan, kulturak badu hortik, zuk hartzen duzuna, baina egiten duzuna, eta besteenganako eta komunitatean egiten duzuna. Eta bertakoa eta kanpokoa, hau da, kanpoti datorren kultura ere, bai, ez? Zer pentsatzen duzu, Edurne? Hemen ospatzen diren ekitaldiak, alegia. Ez dakit, ospatu baino nik esango nuke Donostia beti izan dela hiri bat munduari begiratu diona, ez? Leioak oso zabalik izan dituena eta beti jaso izan dugu igualtzait, musikan, artean, literaturan, kanpoko eragina, kanpoko mugimenduen eragina. Bai sortzaileen aldetik eta baita espektakuloak osatzen dituzten edo programatzen dituzten kudeatzaileen aldetik, ez? Orduan, ni orain kezkatzen nauena, eta gero aterako da, ez? Zenbateraino gure identitatea osatzen joan gara, ez? Kanpotik jaso dugun horrekin, eta gure, guraso eta aidengandik jaso dugun horretatik, eta nahiko ekilibrio nik esango nuke esanoa mantentzen jakin izan dugula, ez? Niretzat orain erronka da, gure gizarte anitz honetan, benetan nola mantenduko ditugun ekilibrio horiek, ez? Nik orain personalki uste dut gure eskeintea, gure kultur eskeintea hiri honetan, ez dala nahikoa anitza, eta kanpotik datozenentzat, eta gure gizartea osatzen ari direnentzat, eskeintea ez dakitzen bateraino beraiengan pentsatzen dugun, ez? Aniztasun falta hori ere zuek nabaritzen duzue? Iñaki? Ba, ez nago ziur, esan da, ni uste pertsona askoentzat kultura eta bizimodu bada, eta ni uste hemen dauden Donostin edo inguruan dauden eta bizipoza asko jende askoentzat. Orduan ni ez nago oso ados horrekin. Nik Tabakaleran Hego Amerikako oso pertsona gutxi ikusten ditut, adibidez, ez? Beste jatorri batetako pertsonak, ez dakit zenbateraino sentitzen diren beraiek gure eskainte kulturaletik gertu, ez? Eta zenbateraino sentitzen diren nolabait esateko rekonozituak, ez? Gure eskeintean. Eri kezka sortzen dit. Ba, igual nahiko berria gara gu jendea ekartzen eta hartzen, bai. Eta, hor lana daukagun ikuste dut. Igual eskaintza badago, baina nik ere kontzertuetan ikusten dut jendea mota batekoa dela, eta gazteekin ere beste erronka badaukagu. Baina, bai, aniztasun falta bat ikusten da, bai. Ni uste gai asko... Defendatu, egin beharko duzu zure burua, Jaime. Aniztasuna falta dela esan dutena. Denok elkarrekin gaude, eta denok konpartitu ditzakegu. Kaina emateko esan dit, hasi baino lehen orduan. Gutako bakoitzak iritzi bat izango dugula. Aldez aurretik galdetu duzuna da kanpoko lehioak eta barnekoak. Ni uste Donostiak bastante oreka txukuna daukala, baina hori zuek esan behar duzue. Alegia, kontzertu handiak egiten dira, baina bertan kultur praktikak egiten dituen jende izugarri dago. Alegia, kanpoko eta bertako kulturaren oreka hori asko lantzen dela. Hobetu beharrekoa, seguru. Eta Edurrenerekin oso konforme nago,
erronka berria dauzkagula. Eta bizilagun berriak dauzkagu. Gustatu, ala ez, 13% bat Donostian etorkina ditugu. Eta bizilagun horiekin elkarbizitza, kasu askotan, ez da erreza gertatzen ari. Ez beraiek gurea ez dutelako ondo hartzen edo dena delakoa, beraietako batzuk gaizkileak direlako eta problemak sortzen dituztelako, eta orduan horrek halako retxazoa sortzen du. Gaur bertan, jasotako zera bat, mi queja es de las clases de árabe que se van a impartir en una casa de cultura. ¿Cómo se atreven a despilfarrar el dinero público en estas cosas? Pregunten a la ciudadanía lo que piensan de todo esto. Todo el mundo que conozco está de los marroquíes hasta el gorro. Hau idatziz jaso dut gaur. Y no me digan que una cosa no tiene que ver con la otra. Pregunten a la gente. Príncipes de la cultura. Hori da, gaur, idatziz, Donostiako udalean jaso den zera bat. Ez dut juzkatuko hori ez, baina badago giro puntxu bat. Nik eskatu nauna gu, Príncipes de la Cultura, gu gure burua horrela konsideratzen dute dugun. Baina hori aparte utzita, antolatu duguna, ikastaroak orainari dira izen emate garaian, euskarazkoak aste honetan, datorren astean gaztelerazkoak, eta ikastaro hau da, arabiar kultura esplikatzeko. Emakume honek min handi badauka. Eta ze pasa zaion edo zetzaion pasa. Eta guzti hori erronka bada guretzat hiri bezala. Eta onartu egin behar dugu, bizilagun berria dauzkagula, eta bizilagun berria dauzkagun neurrian, zerbitzu berri batzuk eskaini beharko ditugula, eta elkarbizitza hori, eta kulturak balio du elkarbizitzarako. 2016an hori izan genuen gainera goiburu, eta segi behar dugu sakontzen bide horretatik. Ez dakit, kezka, erronka edo aulezia den aipatzen ari zareten hori, ez? Beste aulezia... Kezka eta erronka. Erronka. Aulezia munduan beste toki eta paraje guztietan gauza bera ikusten ari gara, Bai? Bai? Ados? Bai. Leku guztietan? Ez, leku guztietan ez, baina esan nahi gure erronka hau errepikatzen da leku guztietan, eta errepikatu izan da garai desberdinetan, igual batzuk dauzkate etorkin gehiago aspalditik, baina erronka hori nik uste dut globala da. Baina 13%ak hainbeste kezka sortzen du? Ez dakit kezka den. Edo arazo? Garbi dagoena da, 13% urtan, jende zolarri asko dago, baina eurek hemen lana bilatu nahi dute, lan egin nahi dute, lagundu egin behar zaie, eta kultura publikoan lan egiten dugunok, hori erronka dugu. Beraiei bide ematea, esplikatzea gu zer garen, hemen zer gertatzen den, guk ere ulertzea beraiek ze ohitura dituzten, ze pentsatzen duten, eta guzti hori hor badago zera bat, ez? Egin behar bat, bai. Entenimentu baten beharra. Eta gero, dauzkau, arazo puntualak gaizkileekin. Hori ere egia da. Eta horri ere, seguru asko, arduraun politikoek eta eskua sartu beharko diote. Baina elkarbizitza berri bat gertatzen ari zaigu. Kulturan, ez dakit, igual kriston txapa sartzen ez, baina... Gero mikrofono bat izango duzue eskuragarri, eta nahi baduzue, galderak egin, edo kexatu, edo planteamenduak egin, edo proposamenak nahi dituzue gauzak. Zer, Jaime? Ez, esan nahi dizun, bost ardatz ikusten dituenik oso importanteak. Eta Donostiak oso ondo landu dituenak urteetan zehar. Bata da nortasun propioarena. Baina nortasun propioa nolakoa garen aldatzen doa. Eta hori berritu egin behar da. Oain dela 20 urteko Donostiak eta oraingoak ez daukate zer ikusirik. Eta nahi duguna esan dezakegu eta jar gaitezke nahi dugun bezala, baina oain dela 20 urteko Donostiak edo oain dela 40 urtekoak eta oraingoak ez daukate zer ikusirik. Jende diferentea gara, arazo diferentea dauzkagu, erronka berria dauzkagu eta guzti hori. Orduan, diagnostikoa ondo egin behar dugu. Bigarrena oreka. Netzat ardatz importante bada, orekatu egin behar dugu, kanpotik etortzen zaizkigun makrokontzertuak eta ez dakiz zer, eta bertakoa. Eta bertako sortzaileek eskaintzen dutena eta hori guztia, ez? Hau da, hemengoa edo tradizio eta berrikuntzan nola uztartzen dira. Bertako sortzaileak. Hirugarrena neurria. Askotan, jakin behar dugu, ze neurri daukagun, ze neurritako zapatak komeni zaizkigun. 180.000 personako hiri bagara. Orduan, elkarlan egin beharko dugu, inguruko herriekin, lurraldearekin,
Ze dena daukagun neurriarekin, ez dakit posible dan. Uste dut, laugarrena ambizioa eta amets egitea oso importantea dela. Eta beharrezkoa. Eta ia bosgarrena, eta hoia nire zera da, humildade puntu bat. Balegia, humildadea zentzu baten esan nahi dut. Guk orain egiten duguna, aleko eskor bat da. Bizitzaren historian, 2000 urteko arbola bati begiratzen badiogu, barra egingo du berak. Esango du beha, zenbat jende pasa, zenbat kanta mañanas pasa iren hemendik. Eta, orduan, hori guztia landu egin behar dugu ez. Baina, diagnostikoan, nik uste, beti kontuan izan behar dugula, norekin ari garen. Ez dakit partikatzen duzuen, Amaia, Edurne, Iñaki. Iñaki. Amaia zerretuko da, adibidez, kontzertuengatik, ezta? Berak kontzertu gehiago ekarri nahi dituelako, handiagoak, eta Donostiak ez duelako benetako apustu egiten, eta behar bada Bilbok diru gehiago jartzen duelako. Bilbok daukan tamaina, eta jartzen dituen dirutzak, eta Donostiak jar dezakeena, diferentea da. Eta Donostian, eta hain ez pixka bat zera izaten, eta Donostian eozein kontzertu diruz laguntzeko sortzen den kritika eta Bilbon sortzen denak ez dagoen zer ikusirik. Oso hiri ezberdinak gara. Bai, lehendabiz ez naiz azerretzen. Gero, nik uste dut ez dela kantitatearen erronka bat, baizik eta elkarrekin lan egitea leheno aipatu dezu, Albaina, elkarlan publiko-pribatu hori, nik uste dut, bai, guk pizkat astindu dugu geteinetik espazio handiago batzuk behar genitula, ez? Junbe bat bezala, kontzertu asko jundiralako beste hiritara. Baina nik uste dut ez gara lehiaketan ibili behar publikoa eta pribatuen artean, baizik eta lankidetza hori sortu nola baitez. Igual kantitatea gehiagi da gure hiriaren tamainarentzat nik uste dut eskaintza itzela daukagula, dauzkagu gauza pilo bat, baina nola ordenatu guzti hori, tamaina guztitako gauzak izan, uztartu tradizioa eta gauza berriak gazteentzat, etorginentzat, da oso potoloa da asuntoa, ez? Eta nik uste nahiko desordenatuki ari garela lanean hiri honetan. Hori badakitza bat, eta orden pitima berko genuke, baina egia da. Hortan ados nago, guztiz. Azkenean, Jaimek aipatu den bezala, ekilibrioan edo orekan dago, ez? Eta egia da, nik batzutan pentsatzen dudala, hiri honetan daukagun eskainte kulturala ez dela jasangarria. Eta gainera, ez daukagu nahikoa publiko, ez? Eta asko kostatzen zaigu, eta oraingoan nik autokritika egingo dut, asko kostatzen zaigu erakunde publikoei elkarlana planteatzea benetan, eta horrelako refleksio bat egitea, ez? Eta esan, zenbateraino, eta nik hemen, behar badazuk hau egiten, nik egiteari utziko diot, eta adibide bat jarriko dut, baina hiri honetako erakunde publiko guztiok badaukagu aman komunean prentsaurrekoak egiteko egutegi bat. Eta askotan ezinezkoa da batak besteari ez zapaltzea, ez? Ez ditzen bateraino daukan horrek zentzua, eta publikoari buruzari naiz, kanpo gelditzen zarete zuek, ez? Orduan, nik uste dut horrek pentsarazi beharko ligukela zertxo. Nik uste autokritika asko daukagula egin beharra, bale. Baina musikaren munduan adibidez, ez? Uste dut azkeneko urte hauetan gauza itxuroso batzuk gertatzen nahi diela. Pandemiaren ondoren, publikotik ere lagundu zaie da badabari, Bukoskiri, Antzokiari, kontzertuak sustatzeko, egiteko, bertako taldeak zehatzeko. Gehiago lagundu bertzaiela? Hori beti da diskuti gara eta seguru asko eta ordenatu behar da gehiago. Gero, kontzertu handien ligan jokatu behar da edo ez da jokatu behar. Hori bada hausnarketa importante bat, egin beharrekoa, eta publikoak ere zenbat pagatu behar duen. Ze Donostiara etortzen dira jakiten ez diren eskaintza asko,
sari batzuk emateko, ez dakit nungo gastronomia ez dakit zer, beste ez dakit zer, eta diru pila bat eskatzen dute. Osea, jendea eskandalizatu egingo litzateke, eta beste hiri batzuk pagatu egiten dute, igual beharra dutelako, eta turismoa erakarri nahi dutelako, eta guzti hori. Gero kontradizio guztietan sartzen gara, ze gero Donostia saltzen ari gara, baina ezezko pila bat ematen da. Hor badago refleksio bat, gaur sartu da. Hori zinegotzea jakingo du, talde potente bate kontzertu egin nahi du, datorren urteko maiatzean. Ze talde da hori, Jaime? Ez, zin dut esan. Orduan, zinegotziak ere ez, eta lehen da biziko kontua da, Donostiak ezpadio laguntzen Bilbora joango da. Segi Bilbora, deno Bilbora joango gara. Bilbon badago BBK Live, eta oso ondo dago, eta nire ustez, Donostiak ez dauka BBK Live egin beharrik. Baina badaude tarteko tamaina diferenteek, ez? Konforme. Ez da dana laguntza publikoa behar, ez? Ez dakit. Konforme. Esan nahi dut, gero aretoen arira joenik asko baloratzen dut, areto txikiak bestea, ze hor hasten dira musikariak, ez? Eta zingara aztu musikari handi askok hor hasi direla, eta bide bat jarraitu dute hiri horretan bertan, ez? Eta nik uste hori bihurtzen dula, hiri bat, hiri kultural bat, ez? Osa, kulturarekin. Hombre, zaletasuna hola sortzen da. Zine zaletasuna hiri honetan, zinemaldiak bere aportazioa egin du, baina batez ere, eguneroko lan batek sustatzen du, ez? Eta gero laguntza publikoa ere, adibidez zine munduan, adibidez Kresala zine kluba, aurten ere 53 urte ditu, eta laguntza publikoa daka, eta azkenean hori ere oso gauza garrantzitsua. Dock of the Bay, iaz arte, beste 16 edizio laguntza publikoarekin egin du. Zinegoak, begiradak, hainbeste festival txiki daude Donostian, jendeak ez duela ezagutzen, baina laguntza publikoaren eske, aurreatatzen dira, eta kriston edizio pila bat. Eta normalean, arrakasta eukitzen dute, orduan, azkenean, sare kultural hori, ez dakit ordenatua edo ez ordenatua, baina hor da, behar bada, disiplina batzuetan gehiago asmatu da, beste batzuetan baino. Zinearenean esan liteke hor egon da alde batetik, hemen bi gauza daude, bat da eskaparatea ikusten dena, beti da izotzmendia, izeberra. Eta izeberraren azpian zer dagoen oso importantea da. Eta esan liteke Donostiak izeberraren azpian arroka sendoa daukala. Ze beste toki batzutan punta bakarrik ikusten da, eskaparatea bakarrik ikusten da. Eta Donostian azpian asko dago. Eta hori esan daiteke eta datuekin esan daiteke. Naiz eta gaina Donostia itxuraren hiria izan. Donostia herri asko gustatzen zaie itxurakeria eta hori dena, baina azpian. Orduan, zinean, Larrotxen egonda, zine eskola egonda, EITB dago Miramonen eta hor zera handi bat egonda, Donostiako zinemaldia egonda, eta urteekin lortu da, zaletasunaz aparte, baita sortzaileak ere egotea eta hori guztia, ez? Musikan momentu honetan da badabazu, dakizu goetu amaia, baina da badaba Espainia osoan da erreferente. Europa osoan. Da badaban dauden kontzertuak, gaur egun erreferente dira Estatu Espainiar guztian eta jendeak esaten du. Baina nola zulo hartan daukazuela ez dakize talde eta ez dakize zer. Edo adibidez, gazte eszenen, dantza munduan, erreferentzi importante bada, gauza desiente daude. Badaude beste disiplina batzuk, hain ondo asmatu ez denak, edo beste zera behar dutenak, hori da nahi. Izu kontzertuak aipatzen aiztea, baina talde hori, bai ez datu duzue? Bilbora joango da. Ez dakit aztertu egin beharko da. Eskaera bakarrik izan da, ez? Aukera bat da. Baina, aurten ikusi dute, zera handiek, agentzia handiek ere, hori Amaia kontrolatzen du. Azu badakizu Amaia? Baina, aurten ikusi dute, talde potol hori. Esprestin egonda, Muguruz egonda, Zetak egonda, fenomeno handi xamarrak izan dira, ez? Eta, tira, Donostiak ere liga horretan, azkenean hau, kasi algoritmoen kontua bezala da. Ea zenbat eskaintzen duen Donostiak, zenbat Bilbo, zenbat ez dakizeinek. Aizu, eta teknologia azpimarratu nahi nuenik. Teknologiak ezin du kultura baldintzatu, aberastu egin behar du, ez da? Ze garrantzi ematen diozu ezuek? Eta nola lortu genezake kultura teknologiegiaren
aurretik joatea? Gutxinez ezatzean gelditzea. Nik uste, bueno, esan den bezu. Teknologia tresna bada, eta tresnak beti joan dira aldatzen, ez? Antxeko bazuloetan pintatzen zutenetik gaur arte, tresnak aldatuz joan dira, baina ez dut uste horrek bereziki eragingo duenik kulturaren eraldatze bat. Egiteko modua ere ez? Egiteko moduak bai, noski. Egiteko modua argi eta garbi, eta gero adibidez zinean, lehen komentatzen duen ama egin, behar bada ez da gehiagi aldatu, pelikula bat ikusteko esperientzia oin dela 20, 40 edo 60 urte, zati azkenean, zinea juten da jendea, zerbait kontatzeko juten da, esperientzia bizitzeko ingurukoekin, eta hori gehiagi ez da aldatu. Azkenean, oin juten ganean, pixka gauza berbera bilatzen nahi geha. Zerbait kontatu, bestekin hori konpartitu, eta listo. Baina bestaldetik, adibidez, zinea oin dela 20 urte, teknologikoki ez da zer ikusirik oingo zinearekin. Baina pantailan berdina ikusten da. Lehen ikusten zen zeluloidarekin, oen ikusten da digitala, eta digitala hasi zanean, kriston maletinak etortzen ziren pelikulak sartzeko, oain dena sateliten bidez eta pelikula guztiak fibran bidez jasotzen dira, eta baina esperientzia azkenean oso antzekoa da. Baina aurratzean dagoena guztiz aldatu da. Nik bi gauza ezberdinuko nituzke. Bata da, Edurrenekin era konforme nau, eta hemen esan denarekin, tresna bada, erreminta bada, eta orduan sortzaileak erabiliko du, era batera edo bestera, eta sortuko du gehiago, edo beto, edo segun eta sortzailea zemuzkoa denez. Esprestinean kontzertuan egon zinetenen, bagizue, teknologiak sekulako izan daiteke, kontzertu handi bada, sekulako juri zaparrada egin zuen, eta gero bera zaparradaren ondoren bakarrik atera zen, eta gitartxo batekin bildu zuen mundu guztia. Eta begira zetak egin duena, seguruan, ez? Hor badago artista bat, ez? Edo zetaken kontzertuan teknologia asko zegoen, baina momentu klabeetan, berak trompeta jotzen zuenean, edo horrelakoak zeuden, ez? Eta gero artifizio izugarri zeuden. Ni asko kezkatzen hau, baina, eta hori belaunaldi kontua da, plaza galtzen ari garela, zineanean arrazoi duzu, baina zinean ez dago jende gazterik, Baina gerozta gazte gehiago dauzkagu bakarrik zinea ikusten bere tabletean edo bere telefonoan, edo oso konsumo azkarrak egiten, ez? Eta plaza publikoaren eta elkarrekin gauzak egitea galtzen ari gara, horrek ezka sortzen du, irakurketa bezala, gutxi irakurtzen da, jendeak irakurtzen du. Garai batean, liburuak irakurtzen ziren, gero irakurketa taldeak zeuden, eta han konpartitzen zen, eztabaidatzen zuten, eta guzti hori, orain sareetan egiten da, egiten bada, eta egiten deneran, ez? Eta horre bai sortzen duela... Eta Donostiak pentsatu aldiz ere egingo duen, ze arazori... Edabide batean lan egiten duzu, baina arazori, Jaime... gehiena edabideak aldatzen ari dira, ze zuen rolloak ere gaztek ez dituzte aguantatzen. Ja behar dituzte, en Radio San Sebastian aguantatzen dute, baina arazori beste herrietan ere badago, Jaime. Hau da, udaletxea ze ari da egiten arazori, arazo horri irtebide bat emateko? Nola irten bidea? Teknologiari aurre egiteko, edo, teknologia tresna bada, esan duzu ez da, gure etxaia. Lehen da bizi, belaunaldi batean gaudenok alfabetatu egin behar dugu, sentitzen dut. Baina ikasi egin behar dugu. Eta bestetik, gero, gaztei bide eman, ze haiek alfabetatuta datoz. Hori sortzeko momentuan, da gauzak egiteko momentuan. Ni asko kezkatzen hau konsumoan, plaza publikoan elkarrekin egin ditzakegun gauza bat da, pelikula bat, zine areto batean ikustea, eta beste bat, zuk etxean bakarrik table batean aurrean ikustea. Oso, esperientzia diferenteak dira. Nik uste, importantea dela, arkatu, gazteak protagonista bihurtzea, galdetzea beraiei, zer nahi duten, ez? Gure kasuan, bi esperientzia dauzkagu oso politak, bata zinea programatzera gonbidatu genituen, EHUko ikasle talde bat, beraiek aukeratu zezaten
pelikula, eta beraiek ezagutu zezaren pixka bat, zer dan, programatzaile baten lana, ez? Bueno, horrela lortu dugu, gutxienez hilean gazte talde bat erakartzea zinera, ez? Eta beraien esperientzia entzutea, egia esan, polizera, no me había imaginado, es que yo solo veía el cine en la tablet, y claro, luego lo ves ahí en pantalla, esta de puta madre. Bai, baina batzuentzat lehenengo aldia izan zen, eta 18-19 urteko gazteak ziren, Eta gero beste bat, gazte taldeak juntatzen ziren Tabakalerako pasillo batean dantzan egitera. Bueno, bereekin hitza egin genuen, ispilu batzuk jarri dizkiegu, bozgorailu bat, konektatzeko, musika, eta han biltzen dira, beraien TikTokak eta grabatzeko. Ba, karo, bereek ez dira zinera joaten, bereek ez dira gure erakusketak ikustera etortzen, hori kultura da, ez da kultura, baina gerturatu garenean galdetzera zer nahiko zenukete zuek gugandik, esan digute guk K-pop lehiaketa bat antolatzea nahi dugu, ez? Bueno, horrek jartzen gaitu gure ispiluaren aurrean eta kontraesanak sortarazten dizkigu. Eta baude oso esperientzia interesanteak, Tabakalerako esan dugu, Tabakaleran zenbait erakusketetan teknologia erabili izan da, Santelmo Museoan gaude, aurten gudan egonda Jaime del Horrioz artista digitalak egindako lan bat, instalazio eta arte digitala biak zehatu dituenak eta sekulako estimazio izan duena, eta orduan, horre guztiak badauka bide bat. Ikasi egin behar dugu, hori ere. Zuek Iñaki galdeketa bat ere egin izan duzu ez? Hirian, hiritarrei, jakiteko beraiek zen nahi duten, ze eskatzen duten, ez? Bai, gure bezer, azkenean zine mundua jende asko da, eta batzuk nahi dute zine arloan bi multzo daude, ez? Hiritar zineak eta gero merkatal zentrotako zineak. Gure programazioari eta saio bereziei, solasaldiei, garrantzia handia ematen diegu, eta uste gure etorkizuna horti dijoala, baina beste, ederu badakate beste pentsamendu bat, beraiek balio ematen diote, eserleku handi bat eukitzea, palomitak, hamburguesak, natxoak, eta dena, erome handiak, eta baina zeideia oheak ere egiten zinetan. Orduan, burruka hor dago, ea zinik ditu gauza estramotikoagoa. Orduan, gu ez gaude horretan. Gu gaude, kulturan, gaude, programazioa zaintzen, programazio potente bat eskintzen, eta aldegunean, balio gehigarri bat eman, guztioetan, solasaldiak egiten, eta horrela. Orduan, ni uste gure bidea horti dijoala eta hor jarrituko dugula. Oinarrizko hizkuntzan zine eskaintzen, hori hiri askotan ez dago, tontakeri bat ematen du, Donostiak aukera hori dauka. Alegia, berzio originalean zinea pantalla handian ikusteko, edo opera zuzenean ikusteko. Badaude hor teknologiak aldideratzen dituen gauzak. Azaleratzea da, hau da, hiritarrek bai aldakite zer dagoen kulturarloan Donostian. Ni uste, lehen esan duen bezala, gauz asko daude, eta batzutan badirudi gauz gehiagi daudela. Eta ni, kultura bide lehen esan duen bezala, bere bizimodu egitu dutenak, azkenan eguna falta zaizkide nahi duten guztia ikusteko. Eta nahi izan diate, komentatu izan diate, ostiralean zine komertziala estrenaldia, gero Tabakalerako beste bi saio. Gero, azkenan, aste guztia egunero pelikula edo bi ikusten badute, eta horrendik zerbaiten beharrak ate, zati zerbait utzi behar izan dute. Orduan, uste, oferta, kriston... Hori guztirako ere dirua beharko da ba. Dena ez da doainik Iñaki. Dirua? Bai. Bai eta ez. Ez zuentzat, guretzat. Zinera joaten. Baina, beste gauzela askotako dirua badago. Kulturarako badirudi beti, esaten zinea garesti dela. Beti doainik izan behar du kultura. Beti doainik, eta beti, eskaintza bereziak egiten, eta beste gauzetako ez duten, beste
eskintzak eskatzen, eta larunbat batean kanpo atatzeko edo zeinek ordaintzen du ez dakizen badiru, afaria eta gero kopa batzuk. Ara, orain jubilatuak zuen atarian, orain antzeuden, ez? 2 euro balio du sarrera gaur, ez? Aste artero izaten da hori? Hori da. Donostiak ni uste beste hiriekin konparatuta, kultura eskaintza izugarria du eta doan. Eta liburutegietan sekulako eskaintza dago, kulturetxeetan sekulako eskaintza dago. Hori beste herrietan ere badago, Jaime. Hainbeste ez dakit. Hainbeste ez dakit. Benetan esate dizut, neurriaren arabera, eta umeen programazioa debalde izugarri dago. Eta hortik aurrera gero kultura pagatu egin behar da. Bai zinea, eta respetoa merezi du kulturak ere, hor atzean sortzaile bat, eta ez erakunde publikoak, eta zera eta bat eta beste, sortzaile asko dagoelako, eta sortzaileak zaindu egin behar ditugu, ze azkenean ikuskizun berriak, kultura irazpen berriak egiten dituztenak sortzaileak direlako, eta ez du behar hori. Eta gainera kulturak badu, zirikatzaile, zirtolari, paper bat, gizarte batean, estimatu behar duguna, kritikatzailea eta hori guztia. Hori sortzaileak, eta sortzailean inguruan dago kulturaren industria. Eta horrek, merezi du, beste gauza guztiak bezala, pagatzen ditugun bezala, pagatzea. Eta esan liteke gainera, lotsarik gabe, Donostian kultura asko laguntzen delako. Alegia, Donostian dauden musika hamabostaldian egoten diren kontzertu asko eta asko, hemendik kanpora askoz ere gehiago pagatu beharko genituzke. Eta kontzertuen sarrerak eta arte eszenikoen sarrerak eta askoz gehiago kostatzen dira hemendik kanpora. Bai, baina igual gauza bat da sortzailearen balioa, eta hori ez dut ezbairik, ez dut kolokan jartzen inondik inora, baina azkenaiko urtetan egondan inflazioa sarreratan, nik uste dut estandain behar du lan noiz bait, ze aurreko astean egin genuen kontzertu bat gazteentzat, 16 urteko jendea etorri zan, bekera, 13.000 lagun etorri zean, denak gazte-gaztek, eta hor sortzaile bakarrak ebedo zan, ze ez zeukan musikaririk, dena enlatatua zegoen, eta esan dezuena teknologiarekin lotuta. Gazte bakoitzak zekan, nik uste deformazio bat izango degula aurrerakoan, mobilakin grabatzen, TikToken retransmititzen. Orduan, zerbait, zerbait babestu behar dugu horratzean dagoena, emozioarekin lotuta dagoena, eta gure musikarekin lotuta dagoena sortzaileentzat eta hoi, baina mundua beste alde batetik doa, eta horrek eskatzen dau, Edurnek esan duen bezala, ez? Norantz goazen. Bueno, kultura konsumo produktu ere bihurtu delako, eta batzuk esango luketen bezala turbokapitalismoak ere harrapatu duelako. Azkenean, nola ditzen diozu zuek musikaren munduan, ez dut ikasten FOMO edo, nola ditzen diozu? FOMO, oso modan dagoen hitz hori, ez? Alegia, esperientzia hortan egon behar duzu, eta orduan, sekulako dirutza. Beldurra, ez? Zerbait galtzeko beldurra. Nik halako kontzertutan egon behar nuen. Ez dakit gustatzen zaidan edo ez. Nik esperientzia hortan egon behar nuen. Eta orduan, batzuk aprobetxatzen dute sekulako dirutzak eskatzeko eta hori pagatzeko. Baina gero, urrengo gunean ez dute kulturari konsumituko eta ez errez. Kulturak ere, bauzka bere prostituzioak eta kontraesanak. Konsumo produktu handi bat hemen museoko jendea ikusten dut, eta arte mundua horren erakusgarri da. Ni arkora joaten naizen bakoitzean, ez dakit, arkon ikusten ditugun gauzak eta artistek eta egiten dituzte gauzak, gizartea kritikatzeko eta emozionatzeko, eta nahi duzun guztia, baina gero beste batzutan esaten duzu, han ikusten duzu naberaz jendea, eta prezioak eta ez dakit zer, eta ez dakit. Haizu, eta zen olako laguntza dituzte sortzaile berriak, txiki-txikiak, zuen gana hurbiltzen direnak. Atea jo, eta ni abeslaria naiz, ni margolaria naiz, ni 80 urteko jubilatu bat naiz, Jaime. 80 urteko jubilatu horrek, egontzetez seguru, gu lagundu ala ez lagundu, bera eoskorra da, 80 urte dauzka, eta kultur paseo hori egingo du. Eta apuntatuko zaio gainera jendea, eta ondo egingo du, eta inbiria emango dugu.
Horrek esan nahi duzuek ez duzuela ez egingo udaletxetik, ziur zaude bera bakarrik lortuko duela, beraz, gixajoa, ez? Bueno, alde batetik, udaletxeak ez dakit zer egingo duen. Gu Donostia Kulturan gaude, eta udaletxeak zera asko dauzka, eta Donostia Kulturaren egitekoa da, jendeari laguntzea, eta guzti hori. Eta sortzaileekin, aldugun neurrian, laguntzen saiatzen gara. Erraztasun handiak. Izugarria da. Eta gero ja beste maila batean jarriko nukenik, tabakalera bihurtu da, nik uste dut. Sorkuntza eta ekoizpen zentru Enaiz hasiko etxea loretzen, baina urtetan gure aurrekoek egindako lana da, baina entsegu gelak daude sortzaileentzat eta bertan entseguak egin ditzakete. Dekluba programa dago. Dekluba programa horren barruan kontzertuak antolatzen zaizkie. Kontzertuak ez publikotik bakarrik, baita pribaturaren laguntzen zaie. Sortzailei laguntzen saiatzen gara. Gutxi izango da, kasu batzuetan, adibidez, arte estenikoetan nik zalantza gehiago dauzkat. Askoz komplikatuago gertatzen ari zaigulako. Baina batzuetan iruditzen zait neurriarekin ere baduela zer ikusia. Alegia, eta hor lurraldearekin lan gehiago egin beharra daukagula, eta inguruarekin ere bai, ez? Pixkat metropoliaren zera, dena egitea, zaila da. Zine munduan, nik uste, horren adibidea, sortzaileak zinean, Larrotxenetik pasa dira Moriartikoak eta beste hainbeste, eta begira zei bilbide egin duten, eta hortengo zinemaldian nik ez dut ikusi, baina Palomas pelikula ikusi duten guztiek esan dute, wow, euskaraz egindako pelikula bat. Orduan, hor, bide bat egin da, beste gauza batzutan gehiago egiteko egongo da, bai. Eta gero, ez da, erantzukizun guztia ezin du ekipamentu publikoena izan. Esan nahi dut, lagundu ditzakegu, sustatu ditzakegu, baina gero karrera profesional bat egitea artearen munduan edo kultur sortzaile bezala, hemen baten batzuk ikusten ditut, ez da erreza. Ez da erreza, renuntzia asko egin behar dira. Baina Edurne ez da erraza ez hemen, ez da Albaceten ere. Hau da nire galdera zen, zer egiten da Donostitik, zer egiten den Donostitik. Hori erantzuten ari gara, aldugun neurrian, eta artearen munduan ere pauso importanteak eman dira. Artearen sare bat badagoia Donostian, Santelmotik hasi, Tabakalera, Kutxa Fundazioarekin, ikusiko dugu gero KMCR egiten duen, Txilia lekure hortxe dago, badagor elkarlan bat eta sortzaile batzuei bide ematen zaie, eta arte galeriak ere hortara datoz, eta datorren astean, galeri weekend izango da. Pixkanaka gauzak egiten ari direla iruditzen zait. Eta zu ari zara guri galdezka eta galdezka, baina Donostiarrek ere gauza asko dauzkate erabaki beharrak, eta baita arduradun politikoek ere. Adibidez, Donostiako parketan kontzertuak egin litezke bai ala ez. Edo Donostian, ze orduk arte antolatu behar da kontzertu bat, eta non. Eta hori edo Donostiako parketan gure umeek meriendak egin ditzakete, bai ala ez. Urte betetzeak ospatu ez hori debekatu egin dute, ez? Ez dago debekatuta. Ez? Daude baldintza batzuk, baina den guri ez eskatu. Hiriak ere erabaki batzuk hartu beharko ditu, eta hiriko umeek meriendak non egin behar dituzten ere, dena izango da neurri kontua. Eraman baditugu sekulako altabozak parke batera, eta ez dakit zer da badakit zer, baina ez dakit guri gauza asko eskatzen dizki duzu, baina ari zara hemen zeratzen, baina umek non jostatu behar dute hiri honetan? Galdetu egiten dut, Bueno, ni galderak egiteko nago, hemen nahi baduzu zuek erantzun gero mikrofonoa edo pasako Gladys dugu. Dedei egunak kendu egin behar da, eta ez da parkean ezer programatu behar. Ze uste duzu zuek? Ez que hor asunto potolo bat sortu duzu, ze gila da, hiriak aldatzen ari dira heinean, badaude arazoak ere, eta herritarrak badaude, eritzea daukaten noski, eta badaude adibidez kontzertuetan arazo asko zaratarekin, ez? Guk Miramar Gauak antolatzen dugu, eta bizilagun asko etortzen zaizkigu, guk 12 bukatzen dugu. Bai, ala ez,
hor ere, badago pentsatzea ze hiri mota nahi dugun, eta ez da bakarrik kontzertuekin, tabernekin, ez dakit legea betetzen dituzten tabernak, edo ez. Baina ikusi behar dugu ze hiri mota nahi dugun, hiri lasaia, hiri musikala, eta hori, denok adostea oso zaila da. Horregatik esaten nuen erronka asko dauzkagula, eta hori, mahai gainean, aurtengo udan, umeena, mahai gainean jarri da. Eta Gladys Dedei egunarekin ere bai. Tira, ez dakit norbaitek galderarik egin nahi duen, edo zerbait proposatu, edo kexarik planteatu, ez lotxatu. Edo zalantzari badukan, kezkarik, bai, anatzean ikuste dut, mikrofono bat pasako izute oraintxe, eta nahi dituzuen galderak egin. Prest erantzuteko, ez da? Bai. Eskerrik asko, oso ondo pasatzen nahi naiz. Kerrezala nahi dute jun zinemaldi gaur, baina hemen nire maztea esan du, itzaldi polita. Eskerrik, donosti, ni ados nago, zuritzen zuen. Nire galdera sortzailari buruz, Frantzian, ze kompetentzia dago hemen, Espainiako gobernua edo Eusko Jaurlaritza intermitentearen figura, eta hemen artistaren estatutoa lortzeko. Neretzako da oso garrantzizuena, debatitzen ari dira parlamentuan Madriden asko eta asko, eta hori da niretzako hori sortzailearen importanteana lortzea hori. Zer dago, estatuto autonomiko, Eusko estatutua zer esaten dute hori buruz, Eusko Jaurlaritza transferentzia, ez dakit, ez du irakurri. Eta hori, nire galdera hori da. Eta beste galdera, dantzari buruz, gogoratzen naiz nire adinarekin, maiatza dantza, eta orain, gaztestena badago, errenterian dantzagune erabil dut deitu eta reservatu plaza bat. Hitz egin du neskak eta mutila, Londreseko, ordaindu behar duzu, diru o libra pila bat alokairu lortzeko, eta hemen daukazu errenterian leku ona. Eskerrik asko. Bi galdera dira, bata lehen da bizikoa, nahikoa teknikoa da, eta orduan ez dakizuek hobeto dakizuen, baina momentuz artistaren estatutua Madrilen gobernuari da lantzen, problema da urteak daramatzatela lantzen eta ez dutela errematatzen, eskuduntza oraindik Jaurlaritzak ez dauka, eta elkarlanean da dira, eta arrazoi guztia daukazu, artistaren estatutua oso importante dela, Frantziak hori aspalditik bideratuta dauka, eta artista lan hori errekonozitu egiten du Frantziak eta diruz lagundu egiten du eta gero pentsiotarako eta oso importantea da ez. Baina momentuz, beti esaten dute, aurten izango dela, baina kulturari askotan pasatzen zaio, beti bai, baina beste sail askok aurre hartzen dutela ez. Eta gero dantzarenean, ni dakidanagatik behintzat, arrazoi guztia daukazu, nik esaten nuenean metropoliaren figura, Donostiak lan egiten dugu, baina gehiago egin beharko genuke, adibidez dantzagunerekin, errenterian, eta elkarlan gehiago egin beharko genuke, hortxe dagoelako, hor zerbitzu batzu daudelako, eta behar bada erraztu egin behar ditugu gauzak, edo Urnietako sarobe batekin, antzerki eskolak eta laguntzerakoan eta, dena guk egitea oso zaila izango delako ez. Beste galderarik, ez, bai, anatzean, mikrofona basako jozue mesedez. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Galderak edo hausnarketak edo aipatu dizuen gauzen inguruan nire ikuspegia ez. Alde batetik Edurnek aipatu du gizarteko kolektibo garrantzitsu bat, etorkinena, eta nola ez dituen ikusten Hego Amerikarrak agian esan ez kultur oferta ez dela erakargarriarentzako. Nik ez dakit arazoa hori izan daiteken edo izan den etorkinen egoera sozialak ez dira aukera ematen kultura aukera, edozor kultura aukera da joteko, ez da? Guztiz ados, Mausoko piramidea bezala, ez da, lehenbizi tripa bete beharko dute, beste goztak egin, eta denbora ez da egitaukaten hori joateko. Beste kolektibo bat aipatu duzuena, gazteena, oso garrantzitsua,
nik hori ideia bat lanzatzen dut, ez? Ideia bat esan ez, bueno, Zapatero gobernuak uste emate ditura 400 euro edo, ez? Gazteei kulturan gastatzeko. Orduan, bueno, aztertu ezagun zertan gastatzen duten, ez da? Jakiteko... Laizter gehiagotan, uste dut zabaldu egingo dutela hori, ez? Bueno, baina dena denez, jakiteko gaztentzako o gaztek zer lehentasun dituzten, bueno, 400 euro horiek zertan gastatzen dituzten, ez? Hori alde batetik. Gero, bueno, goraipatu ere bai, ados nago erabat Jaimerekin, liburutegi sarea daukaguna nik uste oso ona dela, liburu aukera oso ona. Festivaladetik ere bai, ez duzu aipatu, baina nik uste oso gauza positiboa dela crossover festivala. Ez horik seriak, nik uste gauza berria eta etorkizuneko zer oso berrigarria dela eta horrei nik uste oso festival ona dela, hemen Donostian hori eukitzea. Eta guain ja, hasiko naiz pixkat kritika arlotikan, Jaimek esan du, nahiko kritikoa garela diru laguntzekin, eta nik bai uste dut hor, nik irakurri nuenean, hor demen dago, getineko arduranetako bat, baina Bruce Springsteenentzako uste milioi bat edolako zer emantzula erakunde publikoen artean, ez da? Egongo dira txostenak, azterketak esanez, gero diru hori etortzen dala irira eta hau eta bestea, baina nahi uste zait diru asko dala, eta hori, ez dakit, nolabait gizarteak edo, nolabait partekatu beharko litzatekela, eztabaidatu beharko litzatekela, eta era berean, uste, garai berean, Dog of the Bay festivala, esan zu, bueno, ez zuela jarraituko, azkenean diru laguntzarik ez daukalako. Orduan azkenen kultura ereduai buruz, bueno, bultzatze ditugu ekitaldi entitate pribatuek kudeatzen duten entitate makro kontzertu horiek, eta beste aldetikan, Dog of the Bay bezalako festivalak, ezin jarraitu, ez da? Hori, ez dakit. Kritika zilegi da eta asko estimatzen dizut. Bagarbarrek datuak emate aldera eta gauzak bere tokian jartze aldera. Gero iritziak libre dira, zalantzarik gabe. Bruce Springsteenen kontzertuan, buruz ari naiz, eta bezak enduta, erakunde publikoek, jaurlaritzak eta barkatu, Donostiako udalak eta diputazio jarri dituzte. Baina fotoa ez dezaguna ahaztu, ze niretzat hor egonda pikin bat, esango manipulazioa, ze hori ez nuke esan behar, nik kazetaria naizelako, foto kompletoa izan da Springsteen, Fermin Muguruza eta Zetak. Eta bakoitzari lagundu zaio, eta berbada ez dugu asmatu hori ondo esplikatzen, eta ni dakidan arte, Eta operazio hori izan da dena batera joan delako. Dena batera joan ez palitz, etzen posible izango. Aparte utzita, ze iruditzen den Springsteena, ze hori izan da berbada zifrari deigarriena eta guzti hori ez. Barkatu, mikrofon eskatu destela etxean daudenek ez duten zuten. Bai, Fermin kexatu zela berari etzitzaiola lagun. Ni ez naiz eztabaida horietan sartuko, gainera honetan Donostia Kultura laguntzaile da edo bultzatzaile da, ez gara gu izan lehendabiziko lerroan egon garenak, baina tira. Amaia honen inguruan. Nik bai, esan dezaket foto kompletoa hori izan zela, eta Springsteenenak 2 kontzertu izan zirela. Orduan, gauza bada, hiri bat saltzea, nolabait esateko, eta ni ere nitzateke ados egongo, hau ja, iritzi personala da, ez, kapoko kontzertu horiek ekarri, bat eta beste, eta ez dakizzer, eta hiri guztia dantzan jartzea, FOMO hiengatik, eta diru pila pagatzea horiek ekartzeko, fotoa hori izan da. Gero ja, hori egia da, herritarrek juzkatu egin barute, baina foto kompletoa izan da Springsteen, gainera, ni kontzertu batean egon nintzen, zeran, euskerarekin eta oso errespetuzko gizona eta kontzertua izan zen. Ikusi nahiko nuke Donostian euskerarekin errespeto bera erakunde eta elkarte asko. Eta gero, Ferminen kontzertua, ni ane egon nintzen. Eta gero Zetaken 3 kontzertu. Eta batean egon nintzen, ane ere bai. Fotoa 3 izan dira. Bagoitzak ze diru eta... Amaia? Eta nik fotoa barkatu, pixkat zabaltzearen, eta beti jartzen dugu auzitan kultura laguntzen duen dirutza. Eta kulturak generatzen du ekonomia bat ere, badakit, zuk aipatu duzu, eta beste hainbeste sektore diruz laguntzen dira, diru publikoz laguntzen dira, eta ez dakit zenbateraino jartzen ditugun, igual zait, Bruce dan, Fermin dan, baina
tendentzia bat badago, ez baian jartzea, kulturak diruz laguntzea, ez? Eta beste sektore askok jasotzen dituzte, hiri honetan, zinemaldiak, jasaldiak, jende asko erakartzen du. Eta horrek ekonomia, hiriko ekonomia asko mugitzen du. Hor nire kritika etzan diru laguntzak kulturari emateari, baizik eta entidade pribaturi. Horretik, entidade pribatuak egon daitezke kultura arloan, industria arloan, arlo pila batean, enpresa pila bat ongo dira hemen, diru laguntza behar dutenak. Orduan, zergatik enpresa honi bai, beste batzuri ez. Nik uste horrek eztabaida bat, hausnarketa bat zirela, eta, bueno, kulturari ez da, ulertu dizut, baina ireki nahi nun argazki. Niretzako, desberdina izango litzateke, kontzertu hori, Bruce Springsteenen kontzertua, naiz eta herria saldu dena den, udalak antolatuko balu, edo Getinak antolatzea. Niretzako, erabat desberdina da, entidade pribatu batek antolatzea. Baina nola antolatuko du udaletxeak Bruce Springsteenen kontzertua? Antolatu esaten dut, aste nagusiko kontzertuen moduan. Osea, ez? Desberdina da, esa ezu. Hori subentzionatuko dut. Nik uste dut hor, eta barkatu, konparatu dituzu bi ekitaldi, konparatu duzu Bruce Springsteenen kontzertua eta Dock of the Bay adibidez, ni oso jarraitzailea izan naiz, eta gainera oso laguna dut, Eba, eta jo nintzen despedidara, eta disgustu handi hartu nun, baina nik uste dut, bata ez da bertan bera gelditu Bruce Springsteen atera salako. Osea, ezin dira bilak konparatu. Eta batzutan ikusi behar da, udalak nola erabakitzen duen batari bai, besteari ez, por supuesto, dirua murritza da, ez da txikle bat modun. Baina, eta ez naiz hasiko esaten, hau honi baietz eman bertzaio, honi ez ez. Baina hor erabaki bat dago, eta bueno, por supuesto, ze ekarri zuen irira hori kontuan hartu zen. Eta bueno, egia esan 3 kontzertu izan zirela, eta, bueno, kasi 1.000 lagun bildu zirela. Eta ez dauka hor konparaziorik nire ustez, ez? Dock of the Bayren aipatu duzu, eta nik nire lanagatik ezin dizkizut xehetasun guztia kontatu. Dock of the Bay berak erabaki du ez jarraitzea. Eta adierazpen batzuk egin ditu eta hori guztia. Dock of the Bay oso produktu interesantea izan da, oso berritzailea, musikaren munduko audiovisualak eta zinea eta guzti hori. Urtez urte lagundu da, baina alde batetik publikoa, ze gaur oraindik ez dugu hitz egin publikoei buruz. Ez dugu egingo ere. Ez, bueno, publikoa ez du hainbeste estimatu, alde batetik. Asko lagundu zaio Dock of the Bayri, eta bera iritsia konklusiora azkenean itxotzen ari zela. Eta produktu horrek izango du jarraipena era batera edo bestera. Baina batzutan gertatzen da, persona bakar baten esku gauza bat jartzen denean, eduzten denean, guk ere iraupidea, jasangarritasuna bideratu egin behar dugu. Ze diru publikoa denona da, eta ezin nahi bili zulodun zaku batera dirua botatzen. Eta horrelako zerbait gertatu da, eta hau errespetu guztiarekin zehatzen dut, berak oso produktu hona indu, eta erabakia berak hartu zuen. Eta Donostiako udaleko Donostia kulturak egiten dituen diru laguntzetan, aurten ere izango zuen. Osea, Dock of the Bayk diru zera hori. Baina publikoak ere ez dio asko lagundu. Bukatzear, bai, azkeneko galdera, mesedez mikrofonoa pasako dizute. Bitartean ze esan zenun publikoari buruz? Bueno, guztiok egin behar dugula arduraz azterketa bat. Labur, alba duzu. Zeren publiko garen. Bai, publikoaz aparte, ondareari buruz ere hitz egin nahi nuen. Ze Donostian, asko ikasi behar dugun zerbait, Donostiak sekulako ondare dauka. Eta Donostiarrok sekulako suerte daukagun ingurunea daukagulako. Eta urtetan, etxe honek adibidez Santelmo Museoak, aspalditik, lan asko egin du eta 55.000 pieza edo dokumentauta dauzka. Liburutegitan 600 ez dakit zenbat, 1.000 dokumentu dauzkagu. Ondarea zaintzen ikasi egin behar dugu. Bai kaleko ondarea eta bai gure hiriko ondarea. Eta iruditzen zait, badala Donostiarrok pendiente daukagun asignatura bat. Guztiz ados. Bai, motz egingo dut. Bai, kultur anistasunaz
hitz egin da, baina nik hitz egin nahi nuke eleaniztasunaz. Hau da, Donostian zenbat hizkuntzak jendeak, hemen gelditzen dena bizitzen, erabiltzen ditu, eta nik uste dut hori aztertu beharko zala, zenbat eleaniztasun kopuru daukagu, frantsesa hitz egingo dela, batzuen artean, batzuk italieraz hitz egingo dute, beste batzuk arabieraz, beste batzuk txinatarraz, baina guzti horrek behar duela arreta bat. Izan ere, batetik errespetatu behar dugula beraien hizkuntzan komunikatzea, eta beraiek gurekin komunikatzeko ere guk pitin bat belarria jarri behar dugula. Eta esan nahi dut, guk ere kutsatu behar gerala beraietaz. Hau da, italianoak iben daudela, eta beraiek hartu emanetan, jardueretan, italianoz hitz egin da, eta hemen jendea, italiera jungabe, aukera baldu, hoiekin topo egitea, lagundu horretan. Zeren baditugu hemen unibertsitatean, ikasleak Erasmus bezala joaten direla, Italira, urtero 80 bat joten direla, eta ez bada pribatuki, beraiek ez daukatela inola aukerarik italianoz praktikak egiteko hemen. Eta hemen izan dezakete aukera. Hizkuntza eskola bat badugu hemen, eta hizkuntza eskola horretan, esango dizuet, ze ondorioa izan duela, bere eskakizuna, italiera eskakizuna ja 3. urtea egiten duela hizkuntza emateko bertan, eta beti ezetz izan dute, baina aurten astakeri bat iruditu zait, 3 talde berri behar zutela gaztelania emateko, atzerritarrei beraiek atenditzeko eta hemen integratuak izateko ezinbestekoa euskara ofiziala dela eta erdara ere ofiziala izanik, Eusko Jaurlaritzak ukatu egin zieten 3 talde horiek. Eta jendea eskatzen ari da hor, hizkuntz gehiago aukera ematea jendeari ikasteko hizkuntz ezberdinak. Iruñera baldin bazoaz, Iruñeko hizkuntz eskolara, eta hor ez duzu bat ere pegarik. Jartzen duzu eskutitza batean. Japoniera hizkuntza, taldetxo bat hau daukagu. Aldugu eman, ez da titulo baterako, baina gutxienez oinarri bat izateko, bai, ematen dutela aukera. Donostian, oztopo handia daukagu. Maila horretan benetan, gera oso arkaikoak. Hizkuntza kulturak dira, hau ez dakit Eusko Jaurlaritzaren edo ez dakit zerbait esan behar duzuen horren inguruan, agian Eusko Jaurlaritzari luzatu behar diogu eskaera hori, ez da? Baina, erronken artean, guk ere apuntatu dugu, bizilagun berrien zera hori, eta hemen bizilagun berriak, hizkuntza anitz hitz egiten dituzte. Aniztasuna. Bukatzear gara, ez dakit aldarrekapenik edo badukazuen, herritarrak entzuten ari gara, baina zuek ere zerbait esan beharko duzue, lasai esan, azkeneko minutuan gaude, eta askatasuna daukazu hortarako. Zerbait aipatu behar, zerbait eskatu behar, ez, kontentu zaudete denakin. Tira ba. Ez, lanean jarraitu behar dugula, eta kulturak benetan azteko balio duela, eta aberasteko balio duela, ez? Eta urteetan erakunde batzuek egin duzuen lana estimatu, segidezazuela, hori bai, gure nortasuna esplikatu, onartuz, hizkuntza eleaniztasuna, gure nortasunaren parte euskera ere bada, hori ere gora arazi behar da, gaztelera ere bai, zalantzari gabe. Edurne, bukatzeko? Nik besterik gabe luzatu egingo nuke, eldeno Jaimek esan du, ez? Gauza bada esaten duguna eta bestea egiten duguna, ez? Eta eskatzen dugu, baina gero kontsumitu behar dugu kultura. Esan nahi dut, kultura maila mantendu dezagun, importantea da jendea gerturatzea, ez? Eta, azkeneko urteetan iruditzen zait terrazatara errazago gerturatzen garela, zine aretoetara, musika aretoetara eta arte zentroetara baino, ez? Eta importantea da, nik uste dut, erabilpena. Hori barneratzen goaz, Iñaki? Hemendik gutxira zinemaldia hasten da, aretoa
gainezka ongo dira, eta espero dut zinemaldia bukatuta gero, jende hori ere, jarraipena ematea eta zinea joatea. Eta ez bakarri, zinemaldian. Amaia. Nik uste dut Donostia kultur bizia duela eta sortzaiez beteriko hiri bat dela eta hori mantentzea aldarrikatuko nuke eta horretarako babestu behar dira, esan dugun bezala, sustraietatik, sortzaileak eta areto txikiak ere, eta hortik hasi hori, tamaina horretan. Tira badakizue topaketa hau Radio San Sebastianen mendeurreneko ekitaldien artean kokatuta dagoela. Benetan estimatzeizuet, Edurne Ormazabal, Jaime Otamendi, Amaia Izpizua eta Iñaki Elortza hemen egon izana, benetan aberasgarria, mila esker, eta hurren arte. Nahi duzu. Eskerrik asko.